Mi sargento, Ramírez, maitia, politia, bihotzekua, bai, filtrazoia, onda, bai, filtrazoia, bai, Pegasus. ¡Pegasus! ¡Pegasus, Pegasus! ¿Espionaje? ¿Dónde está? No lo veo, no hay espionaje. De locos. Udaberria! Eguzkia! Maskariñerik ez, barruan! Herriko festa! Alergiak. Gerra! Iepa! Prekarietatea! Krisi ekonomikoa. Berriz hasiko gara? Bai. Kolpez, kolpe, bueltan da! Epa zuek, bueltan gehala, pixka bat baina, bueno, hori ez da ezer ez berria, ez da? Hemen txagaitu zuen beti bezala, eta noski, gu beti hasteko Nafarroara. Nafarroan Berriozar. Jasmin. Bueno, Berriozarren, izeba hasi zen duela urte pila bat, eta niri sortu zitzaidan grin hori, ez? Sokan ibiltzeko, herrikiroletan ibiltzeko. Soka Berriozarren beti egon da oso errotua, eta orduan, erabaki nuen sartzea taldean. Gaur inoiz ez da gero, bigara zutabe bat bierro. Lau begi, lau esku, dilepo. 10 urtetik ona estudio pila bat sortu dira. Bai, lehen igual betianik Aldezarren izan dira estudioak, 3-4 zeuden, eta gero horretik pasa ziren igual 10 bat izatera, oso ezberdinetan, eta baina orain 50 inguru daude Iruña herrien. Zara naiz gara, ez soilik izarak, gaur kantua nauzu, orain bat gara. Zapean bildu duzu ahotsa. Hau da zure estudioa, hemen ikusten dugu pintxatzen duzula, viniloak hemen dituzu. Viniloak hemen, musika beltza eta elektronikoa. Eta jazz, musika funk, afrobeat, eta Fela Kuti, por ejemplo. Denetarik, dago denetarik. Baina zu zer zara artista bat, ez soilik musika, dantza ere bai. Dantza kontatu pixkat dantzaren historia. Soilik izarak, gaur kantua nauzu, orain bat gara. Bia kantatu ezin, gaur kantua nauzu. Nafarroa Berriozar nahiera nahi dezuen bezala. Zenbat gauza, zenbat enbora egon garen elkarri ikusi gabe. Bueno, zuek ikusi gaituzue, korrika ondo, hortxe, gauta egun. Esan bakoitzak zenbat minutu egin dituzuen 11 ikusten korrika ikusita, unkitu. Baina, bueno, gauza asko ditugu izan ere korrika, aberri eguna, kongresuko kontutxoak, Pegasus, bueno, gauza asko ditugu hitz egiteko, baina bakarrik ez dut hitz egingo lasai. Miren, Tessa, gabon, egunon, eguardion, denak bat 3 aste eta gero. Kaixo, bai. Bueno, esaiazu, zer moduz? Udaberrian gaude, norian argen, onden apirilan, ez, noski. Azken saioan, justu. Horregatik ekarri dituzu lorak? Bai, noski. Bueno, eta ze kontatzea, zer moduz joan dira aste hauek? Intensoak, deskansurako tarteakin etorla, baina gauza
askorekin, eta orduan, denetarako denbora eman du, azkenean elkarri arpegia ikusi ahal izan du diogu, nik gaur goizean, gimnasioan, bat parean, eta ez dut ezagutu, eta kurso guztia dara magu klase berean parte hartzen, eta ez dut ezagutu pare-parean nuela. Nere galdera, hobetzen zuen edo ez? Deneko betzen dugu irribarre batekin. Zesango duen direnek? Badago jendea, irribarrez, hau estalita, hobeto dagoena, hori deskubritu dago. Ez du lortuko mirenek horrelakorik esatea. Baliteke, irribarreak konpentsatzen du. Hala ere, errealitate bada, badagoela jendea horrela, hobeto dagoena. Hala ere, aipatzen zenuen bagaudela petrolioaren krisiaren antzerako testu inguru batean, bai, ala bai. Petrolioaren? 20. hamarkada pasaren. Ez gaude, hori, bueno, gripea pasada, edo ez, ez dakik momentu zai behintzat, eta ari gara pixkat ospatzen, ez? Parrandak eta hasi dira. Bai, premia hundia zegoen, ez? Ikustea, gazte martxako irudiak, edo korrika bertakoak, etorla, zenbatereinako premia genuen elkarrekin berriz ere espazioak konpartitzeko, festa giroan. Gertutasuna, hurbiltasun hori, ez da? Besoarekin, ahoak ikustea, hitz egitea, ez ohitu ginen burbulia horietara, ez da? Bueno, errepikatzen bada orduan, 2020ko hamarkada zoriontsu hori, orain tokatzen zaigu horrela bizitzea, baina 29an berritxarra da, krisi potolo bat etorriko dela. Igual, ez dakigu, segurazki lehenago etorriko zaigu. Gure ikusleak zeudela kriston subido jakin nindu. Ez, baina oraina bizi behar da. Hori da, biharkoa, ez dakigu iritsiko den edo ez, orain bada, nolapait, eta oso gauza gogorra gertatzen ari dira munduan, atzo izan zen Gernikaren bombardaketaren urte hurrena, eta gaur hiriak bombardeatzen dituzte eta zibilak hiltzen dituzte, beraz, badaude oso gauza larriak, baina badaude baita ere elkarrekin egoteak ematen duen poxa hori ospatzeko gogoa, eta, elkarrekin gaudena ospatu dezagun, ez? Gernikako oraintxe esan duzula ikusi genuen, ez da irudi horiek Gernikan berriz ere sirena hori ez dago jozeta, ze impresio egiten duen. Tokatu zaitan egotea, eta benetan impresionantea da, nolapait, eramaten zaitu berriz ere. Eramaten zaitu berriz ere hartara, eta 20. Udaberria berriro bueltan, festak puri-purian, orain ja ari gara atzera kontaketa egiten, ez da? Orain ja badatoz San Juanak, San Ferminak, Polita, San Ferminak, kartel horiek, zeinek irabaziko te duen, jendea berdintzaio, jendeak parranda egin nahi du, ez da? Ikusi aldituzue kartelak? Ez, atera dira, osa, egin dute jaz. 10 daude, jokatzeko, bai. 10 aukeratu dituzte, nolapait jendeak bat hautatu alizateko. Eta batek euskera zakatsa omen zuen, ez? Hori ere bada gure realitatea, ez? Espero horrek ez irabazka. Ez, zuzendu ziteken, niri azkenean artistikoki eta ongien ordezkatzen bat duena jaia horla da, baina horrek bai adierazten du euskerak zenbaterainoko paper itxurakoa duen, ez? Ze garrantzi gutxi, ez? Eta ze polita izan zen euskerak ze garrantzi gutxi duen, egia da ere askotan, baina ze polita izan zen korrikaren ibilbide guzti hori, 10 egun horiek, 11 jotasu. Bereziki pozgarria izan da, ez da? Bereziki. 3 urte eta gero. Bizi izan du jendeak. Donostian egon nintzen ni, azkeneko egunean, ikirekin batera. Eta oso lan ona, por cierto. Eta bene egintzen dutena. Oso lan ona korrika guztian Amaikak egin duena. Amaikan egin duena Euskal Hedabideen elkarlan horrekin ikeragarri izan zela. Ni kanpoan izan korrikak iraun zuen 10 egun horietan, eta tartean sartu egiten nintzen, Amaikan, eta hori oso momentu politiak unkigarria. Tartean, nik ezakit zen, nik uste elkarlo egin detela Amaikarekin esnatu, begiratzen hon, gauean ohera joatean begiratzen hon, tartetxoetan begiratzen hon, eta hortxe zeuden Amaikak gure lankideak lanean. Eta ezin aztu kilometrotxoa ere hartu zutela Larragan, Marabillas, bihotzean gordetzeko hori, Kilometro asko izan ziren oso unkigarriak, ez? Oso polita. Egia da gaur egun horrelako baliabideak baditugula, eta orduan, bengoagatik txukon atatzen denean, esan egin behar da. Esan egin behar da, eta eskertzen da gainera. Hala eta guztiz ere, itortuko dizuet egunotako, albiste zailena niretzako 40 aldia benetan hasi dela. 40 aldian urrielduta.
20. hamarkada, ez dakigu baina egia da, garai berezi hauetan, behar askorekin gatozela, eta udaberria, ez dakit, poroetatik, ez nifatu nahian gabiltzala, baina, bueno, aktualitateari heltzeko, atarean aipatu dizuen bezalaxe, Gernikako urteurrena, eta saio berezi ere eskainiko dizuegu gaurko kolpez kolpe honetan, baina oraindik ere aktualitate gai heltzeko gabiltza, eta naroa, zeri buruz hitz egingo dugu. Lehenengo 2 puntutxo esan nahi nituzke. 40 aldi hasi dela, sentitzen dut, badakit ez duzula gustoko zorionak. Izana, zer ustezu, oso udaberna? Nik oraindik 32 ditut, eta ez zait iritsi badakizu, Baina ikuste zaitut hain panpoix Lora Politoiekin udaberria iritsi dela, eta ez dela iritsi. Mireneko paretu izkit. Claro, hori dena ikusita esaten dut, serio, orain hitz egiten hasi bargara, Pegasus, ez Pegasus, zerrekarri diguten, entzuketak, ikusi dutela zer ari gean egiten idatziak kontrolatua gaudela. Aizu eta kolpez-kolpeko WhatsApp taldean sartu izan balira? Hori orain kontatuko dugu. Guazen! Dekil, doktore! Denaz kontatu, Denaz kontatu. Eta lehen titular nagusia Pegasusek kolpez-kolpeko WhatsApp taldeare ikertu ote du. Berriz ere eskatuko dizuet promo marabilloso hau sartzeko. Izan ere, hau ez da gutxiagorako mutiko. Eta gauzak honela, Pablo Iglesiasek mono pixka bat dauka. Ez dago kongresuan, ez dago gobernuan, baina aizue, hori ordezkatzeko bere plato propioa montatu du. Eta ikusi egunotan nola ari zaigun analisi zorrotz eta sutsu hauekin jotake. ¿Espionaje? ¿Dónde está? No lo veo, no hay espionaje. De locos. ¿Dónde están? Bueno, bai, eta gehiago, analisia sakon, esango dizugu gero non aurkitu dezakezuen. ¿Es la primera vez que esto pasa? No. En 2017, Público dio una exclusiva en la que el periodista Carlos Enrique Bayo, que va a estar hoy aquí, informaba de que la mal llamada Brigada Patriótica de Interior había adquirido ilegalmente material de espionaje israelí, blanco y en botella. Eta entzuten duzue, teletiendako sintonia honekin, aitortu dizuen nondik ari den platoa non montatu duen, eta zer gehiago dion? Si solo un Estado puede comprar este material, si efectivamente parece que podrían ser miembros de la policía patriótica que montó el PP los que podrían estar detrás del espionaje, el presidente del gobierno solo tiene una opción. Tiene que implementar una investigación interna y ejecutar una depuración inmediata de todos los miembros de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado o del CNI que eventualmente hayan participado en actividades ilegales de espionaje. ¿Eta? Pablo, ¿ta? La portavoz de Pedro Sánchez, Isabel Rodríguez, ha dicho algo alucinante. Ha dicho, en España no se espía, no se interviene en conversaciones, no se interviene en informaciones si no es al amparo de la ley. O sea, yo me voy a dar a la bebida y a los empujones como mar. Pero Isabel, mesedez, baina ber, egia da, kongresuan saltxa badagoela. Baina Pabloren saio berri hau nahiko arrosa bilakatzen ari zaigu?
Eta orduan kongresura heldu gara, plato arrosatik kongresu arrosara. El gobierno. Muchas gracias, señora presidenta, señora Abascal, o mejor dicho, señor Rufián, discúlpeme. Ha sido un lapsus imperdonable. Rufián. Hay lapsus, señoría, imperdonables, este lo es, señor Rufián. En todo caso, de lo que estamos hablando es de un tema serio. Oso serioa. Hain serioa, ez dela gauza isolatua, sistematikoa, gogoan dituzu ezta, Euskaldunok hainbatetan aipatu ditugun estatu aparatuen gauza sistematikoak. Rufián. Señor presidente, que me espíen, vale, pero que me llame Abascal ya me fastidia. Bai, gizonen arteko humoreare sistematikoa da. Miren, por supuesto que el Estado ha espiado, espía y espiará, de forma alegal, por supuesto. ¿Y saben por qué lo sé? Pues porque me lo han dicho sus cargos de interior y sus cargos de interior de los últimos 40 años en 3 comisiones de investigación. Bai, zuen karguek ez dakit zein den ezkerra, zein den eskuina, zuek bai? En 3, sus cargos y sus cargos. Así que la pregunta no es aquí si se ha espiado, si se espía o se espiará. La pregunta es si esta vez ustedes lo ordenaron. Es la única pregunta. Alegia, marlaskari hobeto azaltzeko nork, helenaldian, euskeraz asko zerrezagoak dira ditzauek, Y si lo ordenaron, es terriblemente grave. Pero si no lo ordenaron, es aún más terriblemente grave. Porque significa que ustedes no han limpiado sus cloacas. Y cuando no se limpian las cloacas, se llenan de ratas. Y las ratas se lo comen todo. Eta analisia nolabait borobiltzarren argi, ze gertatu dena larria bai, baina atzean benetan nor ote dagoen, akaso isa kontuak hainbatetan aipatzerakoan, ez ote da isa sistemarik egongo horratzean, eta are gehiago oso kezkatuta gaituen kontua. Kolpez kolpeko WhatsApp taldean, ze puntutaraino sartu zaigu gure Pegasus? Mire, señor presidente, al PSOE, igual, quizá, tenemos la sospecha, no le gusta Esquerra, no le gusta Bildu, no le gusta Compromís, no le gusta Más País, no le gusta el PDeCAT. Ojo, cuidado, no le gusta Unidas Podemos. Cuidado, beraz, orduan zer, bai, ala ez? No pasa nada. Díganlo. Tienen una alternativa. El PP, que es de centro penitenciario, Feijóo, tienen esa alternativa. Díganlo. Ahora bien, sus votantes lo tienen que saber. Zenbat gauza jakiteke zer pasatuko ote da guztionekin, ikerketa batzorde bat sortuko ote da, bazenekiten zerbait eta zahazteko biderik praktikoena dela ikerketa batzorde bat sortzea, tira, honek jarraipena izango du, eta guk hurrengorako hitzematen dizuegu, azpitituluak ere ezarriko ditugula, baina horretarako baliabide gehiago ere beharko ditugu. Aizue, Ekil doktoreak honen berri ematen segiko dizue, zindagit. Eta bain zer?
Pegasus, laburbiltzeko ez da, harrigarria, baina ez oso berria. Zer iruditu zaizue? Demokrazia baten adirazle dela, horrelako zerbait ez. Zoritxarra berri. Hori da, inorrez darritzen, ez? Ez dut uste egongo denik, baina bada larria, bada asaldatzeko modukoa. Eta bada eman dituzten adierazpen txepelak baina zerbait eraginkorragoa azaltzeko ordua. Onartezina da, barne ministrak eta horrela hartu dituzten paperak eta horrela. Ez dakit, esan egin behar duzu. Harrapatu egin bazaituzte, esan, okerrena da gainera, gizartean ez dula inolako eraginik, ez normaltzat hartzen dela, ez? Hain barneratuta daukagu, ez? WhatsAppek, Facebookak, ez dakiz zer, denak daukagula kontrolatuta, Bai, kontrolatzen gaituzte, ez? Kokapenetik hasita... Baina oso larria da, eragile politikoi, ordezkari politikoi, horrelako... Eta gainera, Espainiako erregeak eman du bere ondarearen berri eman du, eta baztertu egin ditu parlamentuko hainbat partidu, ez direlako monarkikoak eta barkatu. Osa, zu inork ez zaitu hautatu, eta hor dauden partidu horiek herritarrek hautatutakoak dira. Haiek merezi dute errespetoa, ez? Horrelako gauzak, hori, era bat normaldu ditugu. Lata guztiz hori, ez da berria, ni neroni ibilia naiz, kotxea eramaten nuenean garajera beti galdetzen nien begiratzeko, azpiak. Nire momentu hori ere bizi izan nuen. Esaten zenun garbitu eta era berean garbitu. Ea bengoz, ez dakitegia da, baina Elon Muskek erosi duela Twitter. Eta orduan, ea erosten duen ordainekoa dan, ez orduan. Baina $100 milioi dira, euskeri bada. Hori da, baina ordaintzera behartzen bagaituzte, behar bada Twitter utzi eta kaleak hartuko ditu bengoz. Hori da nire itxaropena. Eta beste puntu bat, akigu eta xoxak beti egiten duela. Akaso jendari adierazi bartzeona da Pegasus honek zenbat balio izan duen eta nork ordaindu duen. Denon artean, noski, hau oso kolektiboa, oso komunitarioa izaten delako. Hala eta guztiz ere, Naroak gaur oso, nola esan, estatal etorri gera. Ez du aipatuko Urkullu oso haserre dagoela kontonekin. Auskalo zergatik, akaso berari ere zerbait kuskusiatu diotelako. Interesgarria izango litzatek ez da. Ez diotelako egin, eta jakin dezazuen, oporretan jakin ditu dala Urkulluren txutxumutxuak. Ezin ditudanak esan. Bueno, edo nola ere, analisi hauek, ez, pixka bat arilkatzen segituta, Naroa, TV3-en badukazu. Bai, TV3-en egia esan da egiten dira gauza txukunak. Akaso hemengo telebista publikoan ezin ditugu batzutan ikusi, baina TV3-en Pablo Iglesiasek hauetxak. Cuando han reconocido lo del CNI, a mi juicio, entendiendo que es menos fiscalizable el CNI que los aparatos de Estado dependientes del Ministerio del Interior, han colocado a Margarita Robles a los pies de los caballos y es muy difícil que esto no termine con una dimisión. Y evidentemente alguien tendrá que explicar cuál es la eventual motivación jurídica para esas escuchas y cómo se puede entender que haya una parte de los 60 a los que espían con autorización judicial y a otra parte que no, porque lo que no es verosímil es que el CNI investigue a unos cuantos y a otro los subarriende a otros efectivos. Eso es completamente inverosímil. Kompletamente inverosímil, ez da? Zenbat gauza, ezin sinistuak, ezin ulertuak eginean? Bai, eta hor deigarria da ez, egunotan Ukrainako gerraren arira, Margarita Robles bera zenbatetan ikusi dugun, eta auta beste, eta orain baten batzuk bere kargua eskatzen hasiak dira. Hori ere esanguratsua bada, eskandalua edo behintzat ustelkeri kasua aireratzen hasten deneinean, deigarria dela eraberean inolako asmurik ez eukitza kargua uzteko zergatik. Hau betianik egin delako, ezta? Baina nahi graziten dute, guaindekan jendak pensatzen duenean agian dimisioak egon daitezkela mai gainean, pixka graziosoa bada, hemen badakigu bere aulkia ez dula uzten inork. Ez Roblesek, ez Aristik, ez inor. Zentzu horretan, beste herrialde batzutan ez, Islandian ez dakiz gertatzen da eskandalo bat, eta berea da aurkezten du bere dimisioa politikari batek. Oso ohikoa da, ez? Frantzian igual ez hainbeste. Nik ere esango nuke igual ez dela hain ohikoa, Presioen arabera. Europan, beste herrialde batzutan. Presioen arabera. Politiko hori sistemarentzat zenbateraino den komodoaren arabera. Nik uste, bereziki... Ez ikusten gaur ze Republika zale etorri zegun, miren, Frantziako hauteskundeetan hor girotuta... Bai, guztiz girotuta, txuri urdin gorri. Espainia estatuan eta Euskadi barne, bereziki, kostatzen zaie, hemen,
onartzea, akatsak, por supuesto, politikari eta dimisio orkestea, vamos, zientzia fikzioa da. Zientzia fikzioa. Pablok baditu gauza gehiago esateko, analisi txukunak ere izaten ditu. Bai, eta egunotan gainera, azken urtetako analisi politiko, telebisatu, elkarrizketa, Julia Otero bera ere nahiko ahotan izan dugu, eta ahotan izan dugu besteak beste bere zuzendari karguan zegoenak, jazarpen saiakera egin eta zartako bat eman ziola. Baina horren arira, sare sozialetatik hauxe erreskatatu dugu. Eta zehazki bertan aipatzen duena da, elkarrizketa egiterakoan Alfonso Gerra bat, lehen Txuribeltzen azaldu gara, ezta? Txuribeltzeko gara haietan ere, dagoeneko kolore pixka batekin, galdetuz, alderdi sozialistak ere zeri beldur zion, edo alderantziz, ez? Nork izan barrote zion beldur. Eta hori da Julio Oterok ere, dagoeneko duela markada batzuk politikari ateratzen ziena. Nahi baldin baduzue, ikusteko aukera ere badaukagu. Nik ikustekoa zegia da elkarrizketa hori, Julio Otero hori egindako elkarrizketa hori, txapo, ikusteko modukoa, eta hauek esandakoak ere, badakigu, ja visionaria bat. ¿Y a usted quién le tiene miedo? La derecha. ¿Solo? Hombre, yo creo que sí, pero... Solo la derecha, Ez que oso esanguratsua da, eta sare sozialetan, egunotan, abia puntua izan da, Julia Oterok bere bizi bilbideari buruz, mandako elkarrezketa luz ezabal horretan, egia da, zati batean, beste hainbat emakume profesionalek urtetan, pairatu behar izan dako horri buruz, gordinki ze azalpen eman duen. Baina hau oso interesgarria izan da, egondo direlako urte guztiotan kazetariak euren lana egin dutenak, eta korte hau umore beltza tartean egondare oso esanguratsua da, alderdi sozialista berriz ere gobernuan dagoen garaiotan, urteetan ere beldur, nor dizue beldur, ezta? Bueno, ezker eskuin hori non geratzen ote da, eta gaur kongresuan hori bere ikusi dugu. Rufianek esatezuna, zuk esan dezuna, alde batea zein da? Zein da zentroa, zein da ezkerra, zein da eskuina? Ikusi zenuten, ikusi duzu, Juliarena, baina egia da, ez da, atzera begira, ez da, ze adierazpen kuriosoak ikusten ditugun gutxi esan da. Eta hori ere normaltzat hartzen da, inork ez gaitu, inork ez da harritu, kazetari batek esan duenean, bere lana lortzeko entrevista batean, jazarpena izan zuela, eta, beak reakzionatu zuela horrela, baina badakiela beste lankide batzuk, ez zutela momentu harretan reakzionatzeko gaitasunik izan, eta zenbateraino naturalizatuta daukagun hori horrela dela, gizarte honek oraindik bidea handia du. Iristen da momentu bat, gainera eskertzen dezula berak aitortza hori egitea, ez da, baina naturaltzat hartzen dela alegia. Bagenekin, baina inorrak ez zuen esan. Eta esatean, esatezu, hitza jarri dio gertatzen ziren eta gertatzen diren gauzei. Gertatzen dira egun ere. Pentsatu nahi dut, salaketa hauek zerbaiterako balioko dutela etorkizunen, edo ez? Ez dakit balio duten gauzak aldatzeko. Hori da kontua. Ez dakigu, baina egia da aldarrikapenek bere tokia badutela, eta geurera pixka bat etorrita, gaur egun baita zerbitzu publikoen gandik ere jasotzen dugun jazarpen hori, Donostian aborto eskubidea gauzatu alizateko edo haurdunaldia eteteko, edo asistentzia hori jasotzeko ze katramilatan gabiltzan. Bueno, albiste honik ere bada, edo bestelako titular positiborik, eta zentzu horretan kolpez-kolpe lantaldeko kide, Andrea Lopetik eta bere taldeak, Ginger taldeak, besteak beste, Bilgune Feministaren, 2 hamarkada betetzen diren honetan, bideoklipa ere egin dute, eta hori ere ekarri nahi izan dugu gaurko saioa. Hoixe, latza, nik ja entzuna daukat, Paradisuan? Nola da, Paradisuan? Paradisuak zutan, barkatu, Paradisuak zutan, Ginger, zauztarrak. Ikeragarria entzun, kainera. Erakusle
Ginger, Paradisuak zutan. Kaina, hoi 30 urte zorionak, Ose, 30 urte zorionak, joan dizuela. Ze, hazen lana, 10 urte gehiago jarri izkitzuet, leheno egon gera horrekin katxondoan. Ez da, lehenoko 30 dira egongo gehiak, lehenoko 30 gezurra. Bueno, bilguneak lehenagotik ere ditu baditu urte batzuk atzetik. Ondo zenbiltzan. Hori da, izen desberdinak lanean ekin eta ekin zorionak. Neska guzti oiei. Eta amaitzaldera egin behar dugu, neskak? Mila esker. Beste behin? Bai, berriro martxan jartzen oso motz. Lasai da, torren astean. Hemen zaudeteta, badakizu ez da? Gustura. Ze ondo, ez daki gaixo hau esaten duten. Bueno, en fin, amaitzeko ordo iritsi zegula. Baina amaitzeko, bakizu Gernikako bonbardaketaren 85. urteurrena betzen honetan, honen inguruko bilduma oso berezi bat egin du Hamaikako lantaldeak, eta honekin txe agurtuko gaituzue. Ongi segi, neskak. Aio. Nire aitzitzek 10 urte uki bazen bombardeoan, eta bere amuma Damasa Renteria egon zan musiken. Euren aitze eta ama ganadu ezaltzen egon ziren plazan, eta euren ebarreba goiko baserri zen, minarutzu baserri zen. Derrepente, euren nire aitzitzetan nire aitziten amumak ikusi ban abioiek, eta bombak botaten ikusi bia zen. Kanpora urte bien eta arbolan baten atzien ipini ziren. Gero bomba jauzi izan euren baserrira, eta joan ziren goiko baserrira nebarre baino. Nire birra amuma da nire birra itzitzen, egon ziren plazan ganadu ezaltzen, eta euren auzoko andra bat etorri zan. Euren auzoko andriek esan zien tranquilo egoteko, baina joateko saltzen euren umieri. Eta joan ziren, hartu bien astoa, hartu biezen gauzak, eta joan ziren. Gero euren erdizen bomba jauzi zan eta astoak horrikan joan zan etxeran. Eta aitzitzek da amumak esan zien tranquilo egoteko. Tranquilo egoteko baze, ez abioiek gari artean etzun dute bazauzen ez dutzuela ikusten. Eta euren izeko eta osaba bai hilin ziren. Nire aitzitzen Jose Angel Mendia deitzen da, eta nire amuma Josefina Usatorre. Bombardaketaren egunean nire aitzitzek 10 urte zituen, eta nire amumak 3 urte. Egun horretan nire birramuma Elena Alejarzegi Gernikako plazan zegoen telak saltzen. Eta bombardaketan hasi zenean dena batu eta bere seme-alaba bilatzera joan zen. Azkenean lasaituta zegoen ze bere umeak Zaiobietako baserrian zeuden. Nire amuma Bitori Mirandona 3 urte zituen. Nire birramuma Juliana Kobeaga Gernikako Astelenetako plazara etorri zen. Eta bere seme-alabentzako erropak eta oihalak erostera. Erosten egon zenean, 2 gizonek esan zioten bombardaketa hasiko zela. Eta astoa hartunda etxerantza joan zen. Ordu etxerantza heldu baino arinago basondora. Bomba bat erortzen ikusi zuen. Eta hegazkinak bere aurretik pasatu ziren. Heldu zenean bere seme-alabak hartun eta zazia artean eskutatu zen. Nire birraitzitze Crescencio Mirandona beste leku batean eskutatu zen, bada espada. Etxean ez hartzea erabaki zuten, objektibo bat zela pentsaturik. Amaitu zenean bombardak eta eguerdian nire birramumak Juliana Kobeagak
tortilla bat egin zuen, eta dena jan zuten, baina hala eta guztiz ere kanpoan jan zuten. Gauean, etxeko tartean bildu ziren danak eta ohera joan ziren bildur askorekin. Astero nire birramuma Flora Olaetxea Herrigoititik azokara bajatzen zen, baserriko produktuak saltzera eta behar zituenak erostira. Bombardaketaren bezperan hegazkin batetik papertxoak bota zituzten, esanez, Gernika erreko zutela. Astelen horretan nire birramumak Gernikara joateko asmoa eukin baina esan joan. Bere auzoko andra batek goizetik Gernikara joan zelako eta berriro bueltatu zelako. Eta esan ziola zuz motzarra zegoela eta hobe ez joatea. Orduan nire birramuma esan joan. Bombardaketa zizanean hegazkinak nire birramumaren bizkargane auzo paretik buelta ematen ari ziren gero Gernikarantz abiatzeko. Nire birramumak beldurra zuen. Nire birramumak ume bat eskutik hartun eta bestea lepoan eta ate ondora joan zen bombaren bat jauste maiakon korrika eskapetzako. Nire amuma Santa Uribarrik 14 urte zituenean bere etxean zegoen Belendizen. Bere etxetik bombak ikusten zituen jausten eta abioiak ikusten zituen Gernika lumo hiria apurtzen. Ere bai, zerua gorri ikusten zuen. Nire birraitite Cecilio Uribarri beren atzetik abioi bat joan zen. Abioiak ez zuen lortu hiltzea. Nire birraitite etxean sartu zelako eta salbatu egin zelako. Nire amuma Kasimira Garatea deitzen da eta Gernikako bombardeaketan 6 urte eduki zituen. Bera gizaburun bizi izan, beren ama eta aitagaz. Eurek etxien egon zirela papatien, abioien eta bomban zaratak entzun biezen. Joan ziren eurek etxeko etartera eta 31 abioi ikusi biezen. Gerniken bombak botaten ibil ziren abioi batzuk, eta Gernike dana zuez beteta egon zan. Zerue dana gorri egon zan, eta amaitu zanien bombardeak etie, jentie, korrika iesik egon zan, euren etxe bizitzak errein zuen.
buruz ikusten dut, gai bat lantzen dana da Gernikaren berreraikuntza, ez, adibidez. Eta berreraikuntza hori normalean lantzen da hirigintza arlotik, ez? Eta, hor berreraikuntza maila desberdinetara eman zen. Bai, pertsonen berreraikuntza edo pertsona eredugarri batzuen edo, nolakoak izan behar gara, ez? Hemendik aurrera, azkenean irabazleek hor, ezarri zituzten eredu on batzuk, ez? Jarraitu beharreko eredu bat eta emakume eredua ere, Gernikaren berreraikuntza horretan emakume eredua berreraikia izan zen. Estatu oso baten ideologiaren menpe, ez da, hor erlijioa bai aipatzen da, baina aipatzen da titular moduan, eta ez igual hainbeste benetan testigantza jasotzerakoan horrek zelako eragina izan duen euren egunerokoan, zelan bizi izan duten, ze kezka, ze beldur, ze kontraesan. Gero eredu horiek ez, gure iruditegi lan kolektiboan daukagu emakume eredugarri hori, frankismoarena ez, religiosoa eta hor, adjetibo guzti horiek ez. Eta gero beste eredu bat, erresistentearena edo errebeldearena edo horren kontra borrokatu zuenarena, ez? Eta hor ditugu bi horiek kontra jarri moduan, ez? Eredu bakarrak izango balira moduan eta bitartean egon ez bazire moduan milaka emakume eredu, ez? Eta hemen Gernikan, klase sozial, jatorri, ideologia desberdin askotariko emakumeak egon ziren, ez? Eta, euren ikusteko modu horiek eta sentitzeko modu horiek eta eurengan guzti horrek izan zuen eragina ez da oraindik aztertu, ez? Niretzako oso interesgarria izango litzateke eta ez bakarrik hori baizik eta konexioak topatzea gure amonen eta gure artean. Esan nahi dut, askotan ematen du historian zehar, bai argi dago gauza asko aldatu direla, emakume izaeran nik uste nabarmen, baina konexio asko topatuko genituzke horretan, ez? Beldurretan, kontraesanetan, nik uste dut hor konexio horiek topatzea eta nolabait gure emakume honen historia horretan egiten den kate horretan, ez, dauden utxune guzti horiek betetzen saiatzea oso gauza polita izango zela. Gu geu emakumie gara, bigarren papel hori inkonstientemente edo barneratzen dugunek. Adibidez, endoguz, elkarrizketa pare bat endoguz, gure asmo aurrera begire, oroimeni bilbidigaz lotut elkarrizketa gehiago eitzi bada, baina komente genduz, lan konturatu ginen, testigantzatan bai, jentik bere bizipenak kontan dauzenien, eta kasu honetan emakumezko bigaz egon ginen, eta bere bizipenak kontan dauzenien, beti lehenengo planoan, gizonak bizi izen dauen historiz jartzen dela eta oso gatsa dela, atarati bai pertsonak diskurso horretatik, ez? Ez da jartzen balorien edo eskara konturatzen, kasu honetan bombardaketi eta ostekoan sufridu zana, emakumiek zelan bizi zen bien edo, beti lehenengo papelin jartzen da, aitzeri paseiako zen geusek, anaiziri, nebieri edo paseiako zen geusek. Hori da, sujetu politikoa beti izen da borrokalari ze, eta borrokalari hori kartzelaratu, auziperatu da biena, beti gizona izan da. Eta betak emakumiek bebai, rol hori hartu deu, de importanti hau da, hori sufrimentu hori jaso da izan da bena, guk sufridu izan dugune baino. Hor dago emakumean papelan eraikuntza bat, eta nik uste dut frankismo garaian bebai lortzen durena hori dela, ez? Errepublika sasoian emakume hasten da espazio bat irabazten kaleetan, plazetan hasten da irakaskuntzan sartzen, eskola asko eraikitzen dire, eta frankismoak etxeko bihurtu gure dauz. Etzera barriro, elizari lotutekoak, gizonari lotuteko emakumean eraikuntza hori nahi da, eta zeu zelan nik uste dut geupa baiolan gogoratu dugu zela gerrako emakumeak. Eta dire, batan baten amak, batan baten alabak edo amamak, eta ez dire historia baten protagonistak. Eta nik uste dut eurek bebai, kontetan deurenean edo ni behintzat daukioten esperientzia propioagatik, emakume bat grabetan noanean eurek bebai holan biziarazi dotzie, ez? Osea, gerria ez da zure kontue. Baina eurekin deure, eure parik ez dau.
Zaure parik ez da eure bietetan deurez lanpostuek, eurek zaintzen deurez lehengo lerroan dauzen gizon guztiek, eurek elikatzen deurez. Horren nik uste dut, zentzu horretan sinestarazi dozkuela apurbet, ostian frankismoak iten duen eraikuntza hori, ez dinot para nada errepublika sasoiko emakumeen egoera ez dute idealizatu nahi, honegaz. Baina nik uste dut hor, eta badau Pilar Primo de Riverak sekzion femeninarako iten duen solasaldi beten aipatzen dugu, emakumea bere gai ez dela ezer pentsetako gai, baizik eta ez bada gizonak dineurena interpretetako gai bakarritala. Horren ikuste dut, hor badauela ideologia eraikuntza eta oso potente bat, eta hortik jan dugu. Ondorizo argizena dela, Gernike bertan geratu zen pertsoni edo emakumien zezala, ez da? Osea, bombardeoan osteko arpeize emakumiena dela. Nik uste dut ondorizo argizena hori dela. Bai, lanin gelditzu zirenak hemen, familizataten gelditzu zirenak hemen, eurrera, andraskoak dire. Eta aparte, esan dugune, bombardeoan eurreko eta osteko Gernike, desberdine da, ez da, azkenien, ez Gernike, gerriek berak banatzen dugu gizartie, irabazlien eta galtzailien artien. Eta galtzaile horren multzan barruen emakumea gainera da doblemente galtzaile. Da zigortue bando okerrekoa izetiarren eta horretaz aparte Andri izetiarren bai. Emakumeak fronten egon ginean, Agirre lehendakariak frontetik kendu gintuen, esaten sexu bidezko gaixotasunak transmititzen ditugula. Desagertu egin gara ere oroimenetik, baina oroimenetik ez gaituzte fascistek desagertu eragin. Hori gure kidetzat hartu ez gintuztelako da. 75ean bertan, Tomas Akuebas borrokalari antifascistak berak jaso zituen liburu batean, berak editatutako liburu batean, berarekin espetxeetan egondako emakumeen testigantzak, ezta? Eta izena horrela dauka, Testimonios de mujeres en cárceles franquistas. Eta horretatik jakin ahal izan dugu Euskal Herriko emakumeen kartzelen inguruan. 3 tomo izan ziren, hori entziklopedia bat da, eta historialariek ez diote erreparatu. Zergatik? Historialariei galdetu. Nire hipotesia da, ez gaituztela inoiz kidetzat hartu eta ez dutela serio hartzen guk egiten duguna. Testigantzatan, igual agertzen da jenti gernikarra berbetan bizipenataz eta hor eskut eta berban atzien derrepente azaleratzen dire geuse batzuk, zainzunak, eta zeraitzik hau ez da kontetan modu protagonista baten geuse honek ez. Beti datoz eskut eta beste geuse batzun barruen eta bata da, emakumie bombardia eta gero jasan bien zigor espezifikoana, ez da? Sartu zinen tropa nazionala, tropa desberdinek instale ziren Gernikeko eraikin ofizial desberdinetan, eta Gernikeko Andran listak egin ziren izenakaz, orduen Andrak alde batetik hartuko dugu Andra multzoa, baina Andra horren barruen gainera hartuko dugu Roja separatistas. Las rojas separatistas. Eta lista horretatik, agindu jaken edo, tropak instaleta egon ziren leku desberdinen horren zikinkerizek garbitzen joatera. Eta ez dau, nik ikusetezena eta mentzeten momentuz, ez dau testigantzarik Andra zuzenien hori salatzen hasten direnik. Beti hori gilitzen da anekdota baten moduen, edo nik ezagutzen da benen hor garbitzen etortzena, baina ez da jartzen zentroan idea hori. Eta alan be eure konstiente dien lan hori ditzen biela Andra zirelako. Baina alan be da, evidentzi bat, zelan zeuser dokumente ez dana galduein dela, eta osko testigantzarik ez pagenke eukingo hori bat ez ezagunengo zela. Eta bai bada, kasu bendun ikusten dan zelan generat erabat transversala dan, ze hor bai ikustela ideologi bate gaitzik, zelan emakume batzuk bai bada dezen zigortute, baina beste batzuk ez, baina Andrak direlako, orduan hor ikusten da zelan jasarpenak eta botera harremanak diren erabat komplikauek, ez da? Frankismoak zeuzer edo sektore bat zigortu bazegoen, nien nabil esaten gizonak zigortu ziren. Gizon asko izan gerran eta gizon asko fusile ziren, gizonak zigortu zeitu ezen. Eta herri baten zapalketan sektore guztiek zapaltzen dozuz. Baina herri baten zapalketarako eta edozein gerretan, eta ez 36ko gerran, munduko edozein gerretan, lehenengo jasarri emakumea da.
eta da, etzeko guztiek zigortuten dozu zelako hein handi beten, emakumea zigortzen danetan. Nik uste dut, egondan soka eten hori lotu gure badugu, emakumean oinarrizko papel hori maien gainean imintia da, funtsezkoa dela. Eta eureri ahotsa emoten dut zegunean bai hori ikusarazi behar dakiela, ez? Ez dakit lau hamarkadatan ziar gauze bat sinestu arazi badotzie be bai, edo papel bat emon badotzie be bai, igual papel hori zalantzan imini behar daurela eurepe bai, ez? Nik ikerketa hori indala 10 urte egin nuen, gaur egon ez nuke berdin egingo. Eta nik uste dut horretan feminismoak egin duen lanketa oso potente izan dela eta ausardi puntu bat eman digula gauzak bestera batera planteatzeko. Ez dakit nola esan, nik historia ikasi dut orokorrean gizonen gandik. Historia egiteko moduak normalean historia gizonek landu dut ere bai. Eta gizonen historia ere bai. Orduan, eukidogun metodoa, historia ikertzeko, gizonek egindako metodo bat izan da. Orduan, emakume bezala hasten zara historia egiten, da zer egiten duzu, ezagutzen duzun metodo hori erabili. Bai, logika badauka. Orduan, gerora, beste gauza askoren ondorioz eta beste lanketa askoren ondorioz esaten duzu joa. Zelan inbertitu nuen hainbeste denpora eta hainbeste lan ordu niretzako edo guretzako garrantzirik ez daukaten gauza batzuk ikertzen, ez? Osea, bereziki guretzako importantzia izan duten horiek horietan sakondu beharrean, ez? Ez dakit nola esan. Eta nik uste dut, beharrezkoa dena dela beste begirada hori lantzea. Memoria historikoaren arloan oso nabarmena da herri honetan. Oraindik ere jende pilo bat ez dakigun non dagoen. Eta azkeneko urte hamarkadatan atera diren asko eta asko herri mugimenduan ibilidan jendari esker atera da. Hori herri honetan oso dinot-inorke ukatu ezin duena realitate bat da. Hori lotxarazteko modu bat ere izen beharko litzateke gure arduradun politikoentzako, nire ustez. Herri honetan nik azpimarratuko nuke Gernikan lobak, niretzako izan da marabila bat, perla bat. Uste dute lobak sortu duten gazteek eduki duten ardura eta bizioa oso handia izan dela, txalotzekoa. Lobaken sorreran, izan zela bombardaketan 75. urte hurrenean, guk egiten genduen irakurket izan bombardaketako urte hurreneko ekintzetan eta gaztien parte hartze falti egon zela, ez? Gaztiek dana dalako haitzi ez zirela hurbiltzen. Orduan, guk genduen apostue bat gazti hori eskaintza bat egitea, ez? Gernikako urte hurreneko antolaketan parte hartzeko. Eta hasieratik saiatu izen garena da, bat, diskurso barrizek sortzen, bitarteko barrizekaz, eta apurbet, atzera begireko inertzi hori apurtu. Es difícil decir, para mí entender. Yo pienso que aquí en Euskal Herria sí hay mucho movimiento positivo en ese aspecto de recuperar la memoria histórica, pero también hay, como igual es normal, hay mucho desacuerdo también entre diferentes grupos, ¿no? Y unos están en favor de poner placas, otras están a favor de abrir las fosas, otras tienen sus discursos, pero luego a nivel, ¿no? de actuar pues se les ve poco, no sé. Mi sensación es, por ejemplo, tenemos una exposición itinerante sobre la Legión Cóndor que hemos pasado ya, empezando con Guernica en 2013, a más de 30 diferentes pueblos, y ahí siempre nos vemos confrontados con la pregunta ¿y por qué
solo se refiere todo a Guernica, si hablamos de la memoria histórica de los bombardeos, ¿no? Otros pueblos también han sido bombardeados y en Euskal Herria más de 30 y algunos varias veces. Nitzako herri mugimendu da motorra, eta adibidea da lehenengo desobiraketak familiarrak egiten ditu, lehenengo ikerketak herri mugimendutik egiten ditu, eta herri mugiduten espaderakundeak ez dire mugiduko, eta hori ikusi da azken aldien oroimen historikoagaz, eta hori 80. urte mugan arire, 1000 ekitaldi nire instituzionala direna, aitortzak bebai oin egiten hasi dire, oin heldu otzie gaieri. Eta nik lehengoan adibidez egiten nuen preguntia Bizkaikoitzako hausnarketa horretan ez, askorragoa izango da, 81. urte mugia erakundentzat. Herri mugimenduek erakutzi du urteatan jarraituko duela bere lan isil horretan, lanean, dela ikerketetan, lekukotzak biltzen edo bere txikitasunetik ekarpen bat egiten herri mailan. Erakunde jarraituko dutzi horreri edo da kolpe bat ez dakit izen aldala edabidei begirakoa mediatikoagoa edo salgarriagoa dana, ¿es? Creo que cada uno de los dos países tenemos nuestra propia batalla, que van muy paralelas. De hecho, muchos avances en cuanto a, por ejemplo, recuperación de las fosas, de los fusilados, tal y cual, se está haciendo casi a la vez. E incluso hace poco un equipo de Euskal Herria ha estado trabajando en Mallorca, ¿no? Ahí extrayendo personas de fosas y tal. Entonces, ahí tenemos un poco una batalla cada uno por nuestro lado de recuperar esa memoria y de ponerla en valor, de construir una memoria popular propia. Entonces, una batalla que cada uno libramos la nuestra, pero que creo que podemos estar mirándonos continuamente y aprender los unos de los otros. Eso por un lado, y creo que es muy importante, que es muy clave y que creo que además se está haciendo bastante bien. Pero por otro lado creo que es importante poner en valor la memoria compartida, es decir, recordar, no solo mirarnos ahora y ver pues, cómo estamos cada uno trabajando en la memoria histórica, sino recordar cómo nos mirábamos en ese momento, ¿no? En ese momento éramos aliados, éramos pueblos que se estaban enfrentando al mismo reto, casi en el mismo conflicto. Entonces, recuperar un poco esa perspectiva. Eso creo que es muy interesante y que igual no se ha hecho demasiado y quizás es el momento ahora. En Alemania se ha hecho memoria desde arriba. Los aliados con los famosos juicios de Nuremberg, y esto no era algo del pueblo, algo conocido en el pueblo. Entonces no es una buena forma de hacer memoria, de trabajar el pasado y saber lo que ha pasado exactamente en el pasado. Todo el mundo miraba al lado y no quería saber nada. Yo lo he vivido en mi familia. Y en Euskal Herria, en partes también en el Estado español, veo que, bueno, 20 años después de la muerte del dictador, ha surgido un movimiento memorialista, pero no de forma gubernamental o oficial, sino desde abajo. Es decir, justo lo contrario de lo que ha pasado en Alemania. Y para mí es algo muy positivo, porque una forma oficial de trabajar la historia siempre tiene sus limitaciones y una base social popular no tiene ni límites ni base, dicen lo que quieren. Dentro del contexto ese de pueblo vasco y pueblo catalán, me gusta mucho destacar cómo se vivió en Cataluña, por dos motivos. Primero, por esa comunidad vasca que se refugió en Cataluña, ¿no? Porque el primer exilio vasco fue precisamente en Cataluña. Entonces, cómo lo vivió la comunidad vasca que estaba en ese momento ya residiendo, sobre todo en Barcelona y alrededores, pero en Cataluña, y luego también cómo lo vivió el propio pueblo catalán, ¿no? Entonces, en ese sentido es muy poco conocida una semana de actividades que se organizó pocos días o pocas semanas después del mismo bombardeo, la Setmana pro Euskadi, que fue pues toda una serie de eventos de tipo político y cultural que se organizaron en Barcelona en ese contexto de la guerra y en el que hubo el que yo creo que es primer homenaje a las víctimas del bombardeo de Guernica, en
en el que, bueno, entre otras cosas se construyó un monumento al bombardeo, con el simbolismo del árbol, y en el que toda una serie de mujeres catalanas vinculadas también a la izquierda política y nacionalista catalana hicieron un homenaje floral a toda una serie de mujeres vascas que estaban en ese momento refugiadas, ¿no? Y me gusta también mirar bien esta foto, porque esta foto también nos habla de una parte de la memoria popular del conflicto de la guerra civil que muchas veces se olvida, ¿no? Y es la memoria de dos pueblos que hicieron un poco un camino paralelo. Por un lado, el pueblo vasco, que desgraciadamente, ¿no?, enseguida había muy reducido su territorio, el alzamiento allí no triunfó, pero sí que el avance militar franquista fue más rápido, y luego el pueblo catalán, que pudo resistir más tiempo, pero que en realidad miraban al conflicto de la misma forma, y era en clave, me gusta decir, de liberación nacional, ¿no? En pocos años habían conseguido toda una serie de avances para sus derechos nacionales en el marco de la Segunda República, pero toda una serie de avances que en ese momento se vivían de forma muy intensa, ¿no? La autonomía débil pero importante, conseguida gracias a los estatutos, la posibilidad de llevar a cabo medidas de protección de nuestras respectivas lenguas, ¿no?, del euskera y del catalán. Todo eso se había conseguido hacía relativamente muy poco tiempo en ese momento, y de repente se veía bajo una amenaza directa y mortal, ¿no? Entonces, esa parte de la memoria popular de ambos pueblos, de vivir la guerra en clave de lucha por la propia supervivencia como pueblo, ¿no? Creo que es muy importante no olvidar eso. Lobak 75. urteurrenien sortzen da, baina nik uste dut arina hau irakurketa bat egin de, Astra dela igual hor klabi, ez da? Astraren okupazioa emoten da 2006. urtean, 100 gazte Astrara sartzen dire, eta ni beti konteta baten moduen, horrek Gernikako gazte belaunaldi oso bat, Gernikeko historizagaz lotzen dugu, ez? Astra da 100 urteko zen eraikin bat, Astrak irudikatzen du 20. mende hasikerako industrializazioa, Astra ezagune da ikono bada arma fabrika bat izen dalako, armak egin izen dire Gernika okupatu horretik Errepublikarentzako, Gernika okupatu eta gero frankistentzako armak egin izen dire, gerora mundu osoko ejertzitoetako pistolak eta egin izen dire hemen, eta 20. mende bukaeran representetan dugu bai industrien gainberi, ez? Gerniken hain ezagunen zen industrien gainberi, ez? Kiebran sartzen da Astra, eta hor sozelan gaztiok lortzen dugu 2006. urtean, ez? Astra okupatu, publiko itxi lortzen da, eta Astra proiektu egaz, eraikin publiko honetan lortzen da, herri honeri eskaintzia aukera bat, ez da? Tresna bat, herri zebera aldatzeko. Somos la última generación que oímos sobre el testimonio de la guerra civil y el bombardeo en primera persona. Yo creo que es que incluso tenemos el deber de transmitirlo a las generaciones que van a venir, a generaciones que esto luego sí que, si a nosotros nos suena lejano, a ellos les va a sonar más. Entonces yo creo que sí tenemos el deber de que no se pierda eso, porque igual sí que van a estar los grandes testimonios de las grandes figuras, pero no el de mi mamá, o el de la tuya, o el de la Ichiche, de alguien que lo ha vivido en persona, y que este año en el 80 aniversario, estando en el búnker, porque Lobak hicimos una especie de exposición, vino gente que contaba unas historias que yo decía, pero estas historias, ¿cómo se van a perder? Me pareció, y una pues sí que no quiso que le grabásemos y tal, súper comprensible, pero me dio una pena, digo, esta gente pues de 80 años, una que había nacido el día del bombardeo, que contó una historia muy potente, y otra pues que tenía ya, que había contado cómo había estado en el búnker con su hermano, entró en el búnker, se puso a llorar, contaron unas historias que es que a mí se me parte el alma que esas historias se vayan a, si sus hijos o hijas igual lo van transmitiendo, pero que esas historias se queden en el olvido, me parece que tenemos que hacer algo. Y Lobak está ahí yo creo que para eso. 2006 Astra okupetan da, eta Astragaz, lortzen da Astra publikoa itxie, Astragaz batera lortzen da Astrako bunkerra, dela bizitatu aldan bunker desentiena Gerniken, eta beste elementu bet oso ikonikoa edo simbolikoa dana dela Astrako sirena. Astra ondoko eraikinen teiatuen egon zan sirena bat, eta, eskendun
nahiz eta ez jakin ziur bombardeoan joan ziren zanik, gazte batzuk egon ziren teiature eta lortu bien zozelan seguratieri engaineta, teiature egon eta sirena hori bajatzen. Eta historize da, sirena hori neko oso txarto egon zen, Astrako batek eroan beren lantegire, pieza solte zen, barriro monte zen, eta sirena deko txapatxu bet ipitzen daula Sabadeleko enpresa baten egin egon zela. Orduen, beren sasoien eskendun ikerketa askorik egin, eskendun inogaz kontakturik eitzi lortu, baina ige zoin dela urte pare bat, lortu zen Sabadeleko historia museoan bitartez, fabrika honetako historialari batega zarremana, eta horrek egin ziren ikerketa batzu, zela zirenien neurrizek eta bidaliako zen, eta boin dala bi urte konfirmetu dozkuen, zelan baiet. Zirena hori dela, boin dala 80 urte, abizu emon bana, boin dala urte batzutatik, urtero pertsona edo elkarte esanguratzuren bateri esaten jaki zirena aktibetako. Eta urte baten aleman batzuk egon ziren hemen bizitan, Astra bizitetan, eta Gernika eta berak eurek aktibe bien. Beste urte baten Foruria eta familikoak aktibe bien, ze Foruria euren aitzitxe izen zen 1957 zen zirenie aktibe bana. Eta azken bi urtietan, indala bi urte, esan duzu moduen, Siriako errefusiatu, Gasteizen bizitzen dauzen errefusiatu familia bat etorzen sirena aktibatzen. Apurobete azkenen urtietan bombardaketan urte hurrena errefusiatuen gaizega lotzen gabizelako. De hecho, la idea nace en el 79 aniversario del bombardeo de Guernica. Vienen a activar la sirena una familia de Siria, que el chico le pilla la guerra de Siria estudiando en Gasteiz, que él tiene la grandísima suerte, entre comillas, que está aquí, puede traer a la mujer y a la niña y tal. Y activan la sirena en Astra, y luego estamos aquí en Astra tomando un café y tal, y surge... Ella me dice, pues para que veas lo de la memoria histórica también, hablando con... hacen muchas preguntas sobre Guernica, y ellos son de Alepo, y comparaciones, pues cuánta gente vive aquí, Astra qué era y tal, y va y mi compañero les cuenta un poco la historia de Astra y tal, cómo no fue bombardeada y tal, y ella cuenta cómo en Siria todo es bombardeado menos las cárceles, porque están esperando a que cuando acabe el conflicto de Siria, pues todos a la cárcel, tú, no sé qué. Y ella empieza a contarme, él hablaba muy bien castellano, ella no tanto, pero ella empieza a contarme y me dice, Baitane, yo vivía igual que tú, igual. Ella llevaba un pañuelo, yo no, pero igual que tú. Mi carrera, mis amigas, el gimnasio, pues igual, ¿no sabes? Luego dentro de su religión o lo que sea, igual. Y dice, y a mí la guerra me sonaba a historias de mis abuelos, exactamente igual que a mí. Entonces aquello sí que me hizo también, dije, ostras, que esto, dice, empezó la primavera árabe, manifestaciones en la calle, cada vez más duras, y de repente estalla una guerra. Y a mí aquello me hizo, porque me vi, dije, es verdad, a mí también lo de la guerra, lo que hemos hablado, cuenta historias de nuestros abuelos, más que suenan muy lejanas, que no lo son, pero suenan muy lejanas. Y entonces yo de ahí sí que nace un joder. Y yo al final también le dije, ¿y qué es lo que queréis que hagamos? Por ejemplo, hemos mandado ropa, dinero, no sé qué, no sé cuántos, o sea, un poco lo que hace la sociedad también, un poco, no sé si un poco para la conciencia, tenerla un poco más tranquila. Y lo que me dice ella es, yo quiero que se diga la verdad, porque hay guerra en Siria. Eso es lo que queremos. Bueno, que acabe la guerra, pero que se diga la verdad, porque lo que has dicho tú, hay mucha información, pero ¿qué estamos más informados? No, yo creo que estamos más confundidos. Hay tanta información, quiénes son los buenos, los malos, porque hay una guerra y tal. Y entonces de ahí nace, vamos a hacer una protesta, y qué mejor sitio que Guernica, que hace 80 años aquí también la gente se fue y se les acogió. Y ahora 80 años después, ¿qué pasa? Grecia se está convirtiendo, como dice mi compañero Miquel, en la cuneta de Europa. Y el Mediterráneo, la gran fosa común. Y aquí ha habido gente que se ha ido refugiada, primero Lehendakari Aguirre, que también fue un refugiado, niños, niñas han ido, y ahora 80 años después, que tendríamos que haber evolucionado como humanidad, es una vergüenza. Eso es una vergüenza. O sea, a mí, yo he estado en los campos de refugiados en Grecia el verano pasado y se me caía el alma a los pies. O sea, decía, es que esto cuando pasó en Euskal Herria, y los niños y las niñas de aquí que fueron, les acogieron, y ahora estos críos allí, muchos solos. Bueno, increíble, increíble. Memoria historikoa izen potolo bada, ez? Izen potolo bada, jende asko netzako urruna izan daitekean izen potolo bat,
Jende askorentzako 80 urte izan alda denbora izugarri luzea. Baina nire ustez, aparte gure aiton amonek bizi izan duten zerbait dela, ez dela oindala 5 urte gertatutako zerbait, eta naiz eta oindala 5 urte gertatutako izan ere berdin zait, esan nahi dut, herri batean zerbait oso gogorra gertatu danean, nik uste dut hori horren nolabait jabe egin behar dela herri hori. Jakin ze gertatu dan, zergatik gertatu dan, saiatu horrek sortu dituen zauriak nolabait osatzen edo behintzat arintzen edo behintzat gaizki pasatu duen jende horreri nolabaiteko erreparazioa edo eskaintzen. Baina ni pertsonal mailara eramaten dut berdin zure historian, pertsonalean, zerbait gertatu zaizunean, hori ezin duzu egin, ez da gertatu ez bazan moduan eta aurrera jarraitu, ze horrek ez dauka logikarik, hor nolabaiteko lanketa bat behar du horrek. Aurrera jarraitu alizateko, nahi baldin baduzu behintzat, era osasuntsu batean aurrera jarraitu. Eta gizarte herri moduan ibardina ikusten dut, orduan, gerra zibilean, historian, orokorrean, gertatu diren gauza potolo hoien inguruan herri bezala lanketa bat beharrezkoa dela uste dut. Nik uste dut geuse asko dauzela ondino ezagutzeko. Hau da, Gernikeko bombardaketari buruz, bombardaketa egunen aurrekoari buruz, ostekoari buruz, eta egun horretan gertatu zenari buruz, zergaitik gertatu zen, eta abar, da historiak dekon zor bat, eta landu behar dan zor bat nire ustez Gernikarrek, gentiek, ezer gitxi dakita dakizenak, gordeta deko, barruen, eta kontetako ondino be, ez dakit bilurrek diren edo gogoratzeko min hori edo zer dan, ez dalako igual gizartien landu, ez da? Bombardaketa zer izen zen eta ez dala lotzatzeko ezer, eta ez dala gordetako ezer, eta ez dala ez gogoratzeko ezer, justo kontrara. Gogoratu biko litxekela eta konteu biko litxekela, ez? Da nik uste dut ondino jakin beharreko geuse asko dauz, azkenengo urtietan egize da, askoz be gehiz sakontzen ari dala bombardaketan inguruko gai horretan, eta nik uste dut hori dela herrizen jakin mine gaitzik eta batez be, belaunaldi barrizek erakusten da ben jakin mine gaitzik eta haurek mobitzen hasi direlako jakin gure da belako. Oindala 80 urte, hemen bertan zer gertatu zen, oindala 80 urte Gernika zelakoa zen, eta oindala 75 edo 70 urte Gernika zelan hasi ziren barriro berrera ikitzen, ez? Eta zelan heldu garen gaur egun bizi dugun gizarte honetara. Eta horregaitzik jakin izen dugu, adibidez, Astrako sirenie nun dauen, Astrako sirena hori egun horretan nok biztu eban, geusek izenbiko litzekezela jakitunek errezegaitzik betidanik ez, baina ez direla izen. Gauze bate gaitzik edo besti gaitzik ez dire izen. Eta zer jakimiko leuke errezek? Nik uste errezek jakimiko leukela dana, egi guztize. Zorriakola egi guztize eta horretan lan handize dagoela. Bederatzen erut, 37 urtea, horretzapen batzu ez ezik, beste urte bat, ez besterik, nire zinean dira izan arren, zaurituak, bere jaioterik ikurrun, gogora izan, alberti moskun, Gernikarrea, bombaketatua, aritzarrak, sotek dirau, da izteta, usteltzen egon, gaur bakor batzuen ikusi, Gernika, Gernika, Geure buruan Datzara, zinama poliarrak eta goka, ingresak palestinak sortu zuten buka, ezinezko gora, gaur dakuzan egunkarian, Dios bomba palestinarren gain, gaur dakuzan egunkarian, Dios bomba palestinarren gain. Libertad, berreko zireun, 37 urtea, horretzen baino, erruzin, beste urte bat, ez besterik, Gernika. Gernika, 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 geure buruan bomba betza, etzen uzako, egazien bat, boxeo munduko garaiera baizik, galde zaiok, jo eruzik, bomba batzuk dezaketen, soguetoko garrazia izidarazi, bomba batzuk dezaketen, soguetoko garrazia izidarazi.
17 urte bombardatu zuten Gernika. Ez dakigu gure herria nolako izango zen gaur egun, hori ez balitz, hala izango. Argi daukaguna da, gure arbasoaiek, eta gu Gernikarrak izan da, gure aitonamonek bizi izan zuten hori, gure arbasoak anikilatu nahi izan zituzten.
baina haien odola daramagu guk zainetan, eta haien ahotsarekin kantatzen dugu gaur hemen. Gure oroimena, gure omenaldia, han hil zituzten haiei, gure arbaso haiei esker daukagulako gaur ere, daukaguna. Eta baita ere aipamen bat, ze munduan Gernika asko daude, eta Gernikan izan ziren, Otxandion izan ziren, Eibarren, eta izan ziren baita ere gaur egun Sirian. Beraz, memoria gabeko herririk ez dadin egon, eta gurea ere ez dadin izan memoria gabeko herri bat, Gernikan. Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Katalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi Urte, Francisco Araluzea, Neskato Erre bat, Gernikan. Aldama, me identifikazia, Aurelia Candes López, Clara Saldun